ziurtasun bizi bakarra dela ezak dela gabezia dela igarria esango zaren esoa bezak. Izan da placer handi bat, oso kontzertu exigentea baita ere. Ze azkenean grabatzen denean eta ikusten ez dozun jende batentzako ere transmititzen ari zarenean, sentsazioa oso exigentea da. Pixkate uste dut ariketa razional handia egin behar dela, ez behar bada artistiko baino gehiago, baina, bueno, ez da lehenengoa egiten dudana, zoritxarrez konfinamenduan, edo zorionez, konfinamenduan bat baino gehiago egin ditut, eta pixkat mentalizatuta etorri naiz. Dena den, uste baino jende gehiago egon da, kontzertuan, eta oso ez dut sentitu nahi, eta oso eskertuta baita ere. Urganean zure aukera bakarra zirudien. Nik uste dute pandemiak ispiluaren aurrean jarri gaituela, bai maila individualean eta bai maila kolektiboan. Eta ikusi agerian utzi ditu gure gabeziak, ahulguneak, baita indarguneak ere, baina ahulguneak ere bai. Eta garbi ikusi da, kultura herri honetako zutabe erreal izatetik urrun dagoela. Bada zutabe bat, baina ez da ala tratatu esan nahi dut, ezta? Eta iruditzen zait, beste herrialde batzutan kultura estatu politikaren bezala, ideologia eta estrategia guztien gainetik indartu behar dena sortzaileak eta kultur sorkuntzak, hemen hortik pixkatu urruti gaudela eta iruditzen zait hor bide bat dagoela egiteko. Bestalde iruditzen zait sortzaileok ere egin behar dugula, nolabait ere gure buruari ere begiratu behar diogula eta ispiluaren aurrean ikusi behar ditugula gure gabeziak, saretu egin behar gara, antolatu egin behar gara, begirada ekosistemiko bat garatu behar dugu. Gu gaude, soinu teknikariak gaude, ekipoak daude, kasetariak zaudete. Hau da, ekosistema oso batek osatzen dugu kultur mundu hori, ezta? Eta iruditzen zait elkarren gandik ez gaudela ingertu, eta gehiago jakin behar dugula elkarren keskak eta konpartitu behar ditugula, eta gainera elkartzen bagara gero errezago iritsiko garela gauza batzuk eskatzera eta lortzera. Gauza batek eskatzen dago. Iruditzen zait pandemian gaizki pasatu dugu, eta kultur ekitaldiak mugatuta egon dira, jentze eta bar, orain ematen du pixkat ari dela gauzak egiten, baina momentu honetan egiten diren kultur ekitaldiak berez ez dira bideragarri. Dagoen aforo mugarekin eta bar ez dira bideragarri. Laguntzei esker egiten ari gara. Ze gertatuko da laguntza horiek desagertzen direnean? Ze gertatuko da beste esparru batzutan adibidez, erteak eta ez, egoera ezoiko hontan jasotzen ditugu eta jaso behar ditugun, laguntza horiek desagertzen direnean. Egoera horrek kezkatzen dau, ze irudipena daukat bagabiltzala nolabait ere erreala ez den momentu bat bizitzen, baliabide eta baldintzei dagokienez.